Igandean, arratsaldeko bostetan, amezketako larrunarri pilotalekuan, eta bueno, hiru partidu daudean, bat lauterdikoa, bigarrena eskuzbanaka, eta hirugarrena binaka. Igande honetan, tokatzen zaie jokatzea, uharteko kluba, aurrera saiaz Tolosako klubaren aurka. Bi klub importanteak dira, Euskal Herri mailan, pelotari importanteak dauzkate, eta, bueno, seguruenik, partidu gogorrak izango dira denak. Bi klub eta goietatik parte hartuko duten pelotarie puntxapuntxakoa dira. Tolosan, dirudienez, lauterdia, Urreta Bizkaia, parte hartuko du, eskuzbanaka Arratibelek, eta eskuzbinaka Labaka eta, abertzeletxea ondo jartzen den, bestela Xanetimaz. Eta uarten, lauterdian Laso dirudi jokatuko duela, eskuzbanaka Garralda eta eskuzbinaka Joldita, Sarasa. Bakigu lehenengo partide oso zaila daukula, uarteko kontra, eta gure helburu lehenik eta behin, rondau pasatzea, eta txapelketan ahalik eta aurrena jutea. Eta baldin badu partidu guzti irabaztea, baina bakigu lehenengo behintzat oso zaila dukiko dugula eta aurrena behintzat partidu irabaztea. Lehenengo izango zen lehenengo ronda pasatzea, bakigu oso zaila dukula, ze ne ustez uarte txapelketa birazteko favoritotako bada, eta hoi pasatzea izango zen, helburuen. Gutxio ez dugu handik esan nola jolastu behar duen, ni neonek ez dugu jolastu behar duen ez, eskukitar ez dauzketa uneko unen, baina banaka hartuta, uarteko ikusita ze pelotariaren oso zaila dukula. Suerte pixkat eduki beharko dula, aurrera pasatzeko.